Arratsaldeon, Zaldibartik, pilotazale guzti hori, Olazar txapelketa, ari da toki interesgarrienera iristen, hain zuzen ere, gaur jakingo dugu nola osatuko diren final aurrekoak, bai Lauterdi barruan, bai Binakako hontan ere. Behin edo behin, aipatu izan dizuegu, irailaren 19an hasi zela txapelketa hau, beraz, aste asko pasatu dira, eta pilotari honen txuenak hemen daude. Datorren astean izango dira final aurrekoak Lauterdiko mailan, baina aurretik jakin behar, 3 baditugu, laugarrena falta zaigu, eta horretarako Rekalde eta Remirez dagoeneko ari dira berotze ariketak egiten. Enrique Gerrebeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur egun pixkat berezia daukazu hemen herrian, jubilatuen eguna da, eta bueno, larun batarekin tokatu da, baina zita pilotarekin derrigorrezkoa. Bai, jaitxe eta holan usauteko izundan urtietan da jubilatu egiten da bezkaretxe eta bezkalostien etorrik partidu ikusi peletan da itxeko, oituri dut, ortengo egipola segitu zapatu izenara. Bueno, aipatzen genuen, final aurrekotara iritsi garela, bueno, gaur jakingo ditugu pilotari denak zeintzuk izango diren, baina bueno, nahiko itxaropentsu gaude, ezta? Uste dut gauza politak ikusiko ditugula. Hiru klasifiketu duzenak maila ona emonda beta emoten da bena dira. Hasi Oier Etxebarria, Ibar Luzea eta bestie lehenko osteguneko hirugarrie apaloata. Ja salika dute duzena, eta gaur hiru azten da bena laugarrena. Gaur ondo ikusi nahen lehenakuen Ramirez, claro, Rekalde goz ondo dabil laurten aldia edadien da Ramirez endako nipen partidu kasi gogortu izan da. Eta gero Binakako izango dugu, eta hortan, partidu horretan, badago aldaketa txiki da. Bai, Binakakuen kanabal apetzegia esan, apetzegia lehen gaztin atzamarra apurtuan, da suplentia etorre da balerri. Eskondatuko da partidua? Bai, uste honik, neure ustez landak balerdi domino bingo dut. Atzela dide domino duzkero, aurrien be, nahiz de kanabalos ondo ibili, baina partidu hortik ungo dala jente. Gogoratuko dizuet, aldaketa hori eginda, landak egigurunekin jokatzen duela, eta beraz, aldaketa txori bakarri daukagu, eta kanabalek jokatu beharko du balerdirekin. Bueno, ikusiko dugu zer ematen duten partidu hauek, hau oso interesgarria dago, eta nik neuk behintzat, Enrique, ikusmina handia daukat ikusteko ea nola moldatzen diren pilotari hauek Zaldibarko egun berezi honetan. Ohikoa denez, Olazar pilotalekuan goxo egoteko aukera dugu. Kanpoan egia esan, gaur ez da hotza hundirik. Egun epela izan dugu, garai honetarako, baina hemen barruan egia esan oso goxo gaude. Xavier Rekalde, Bimakoa da, 21 urte ditu. Muxulu Txueta taldekoa da. Eta Unas Ramirez berriz, hau Leioakaoa da, naiz eta Kurene Sopelako taldean aritzen den. Eta biak dira azken boladan emaitza oso onak lortutakoak. Xavier Rekalde, elite mailako txapeldun atera da, Lauterdiaren barruan Unai Amian hori 22 eta 20 irabazita. Antiguoko txapelketan ere aritu da, Elortzekin eta Etxeberria eta Sotili irabazi egin zioten. Beraz, garaipen garrantzitsuak eta oinatian ere behaiek. Garaile, orduan landarek. Eta Unas Ramirez, lehen Enriquek esan digun bezala gazteagoa da, baina, bueno, bere mailan Liga Baska irabazi du,
bake torneoa ere bai, eta oinatin elortzegin aritu da, eta irabazi. Olaizola eta Galartzaren kontra, nola errepikatzen diren abizenak, pilota munduan harrigarria da. Olaizola eta Galartza. Baziren, haiek ere, bakarren batzuk. Bueno, Enrique, adina, 17 urtekin, izaten da sasoi eutxi ezin hori, baina 21 batekin indarrak izateaz aparte badago beste zerbait. Bai, ofizio geiza, oin badu, 16 urtea txapeldun urtena benak, hemen, Zubizarretak profesionaletan deunak 16 urtea, urtean da, 17 bi iru urtena txapeldun, ez da, dana adinek ez da uzaten, baina gaurko kasu, bai uste honik, Rekalde asko geiza inge dauela, da la urten aldia beti egiten da bela diferentzia. Gertatzen dena da, Enrique, pilotari batzuk, eta orokorrean pertsona batzuk, edo kirolari batzuk, gazte hasiak izaten dira. Eta 16 urterekin, gorputza ia eginda. Bai, kasu desente izan dira pelota munduan. Eta denok ezagutzen dugu bakarren bat. Baina, hala ere, pilotan aritzeko eta hemen exigentzia ere badago pixkat pilotekin eta pilotalekuarekin 21 urte hobeak dira 17 baino. Normalien bai, normalien 21 zer hau da. Oin, baneka gaztetan, Zubizarreta esan doan moruen, Ruben Beloki 17 urte afezina dutan usa bazan, da holako kaso batzu badaz, bai, horrek ez da usan, generalien holan danik. Generalien 21 16 bino bia. Etxaniz, eskoitiarra, bueno, espurutxokoa, ura ere... 17 urte urtean hemen txapeldun. Bai, ze kolpe zegoen 17 urte egin. Horrek ez da guzan gure, zelako gorputze bekon da, zenbat gebantik eurrea, zenbat ingo da ben horrek ez datean ez da guzan gure. Batzuk astetan injarra hartu toten dit, beste batzuk gero hartzen da, eta... Bai, baina 17 urterekin indarra duenak, 21 batekin ere izango du normalean. Zakea luze egin, lehen da bizikoa, Ramirezena, Unas Ramirezena, 5 kuadroko arrastotik atzera pasada. Bai, hori izaten da, etxetik pentsatuta gartzeagatik, bueno, luze aterako dut, eta hartuko diot neurria pilotalekuari. Dego nadinako Ramirez, pinjara asko dugu, ondo mototza pelotia jonepe. Gorputze bona deko eta... Hausakea da, eta eramaterik ez. Rekaldek, bat eta utz, lehen da bizikoa luze, bigarrena tanto. Bueno, ez da, egin daiteke hori, 2 baino gehiagotan. Zeke derra izan da. Egiran unik gutu duen ezker horma. 5 kuadrota erdi pare horretan, eta... Baina altza usaiteko moruko urten injau, altza usaiteko moruko zaki, zileiko izan danik. Bi bizkaitar ditugu, nor baino nor, Dimakoa Gorli, Leioakoa Urdin. Hasi da, lehen da biziko tikitaka. Gainean, eta txapara. Bueno, sorte desente izan du hor Ramirezek. Bai, ez da, ondo azarteute justo txapagan egin buena eta gero zuluen labur gatuako Rekalde. Bai, eta pilota horrek ez dakar indarrik, eta orduan zeuk zartu behar diozu dena. Elduin ja, Rekalde, bai, gero ez da. Bai, eta ondo makurtu da, eta baina, bigarrena, Ramirezentzat. Bera da, sakearen jabe. Eta du luze, edarki erantzun dio Rekaldek, barruan, hori ere justu izan daba. Botigolea. Aukera du Ramireze, pilota hanketan jarri nahi izan dio aurkariari. Hor da berriz ere, barrura, hormabikoa, ederra. Desente arriskatuta, markagailuan atzetik zoazela, Bai, behorren jugadi hori egustetako eskaraz hormabitxo joti holan zulora juten da nien, ez da lehenengo zitzen da, guztetako hori itia.
Bai, Leku honien hartu behin jau, oinarriz gau asko inau, Asko. Hor, txapa eta frontizeko txapa eta ezker horma bereizten duen txapa. Ezker horma ez, barkatu. Kontrakantxa bereizten duen txapa gertu ziren, baina barruan izan da, bai. Beraz, oin sakin leiko honek minuntize, ezak bosondo ikin dute. hau entzazak ederra izan da, gainean, babikoa, eta iruditzen zait, partida hau joan daitekela horrela. Bizi. Ze Rekalderi asko gustatzen zaio tanto amaitzea aurrean, eta honek azkar botako du. Begira, ze ederki, efektu eta guzti. Dotore. Lehen da biziko berdinketa bina, eta berriz ere, Xavier Rekalderen eskuda sakea. Eta du, hau eskuinez eramateko modukoa. Ara, zer egin duen? Hori zaila da, Enrique. Bai, beti Hori hori oso zaila da. lan ikia. Nik uste dut eskuaren goiko partearekin edo jo duela. Ez dakit, iruditu intzait, Efektu hori hartzeko pilotak, begira, Nola zabaldu duen, ernez egoen Ramirez. Baina, iristerik ez. Horreko da klasiko behorren nahi da. Horreka inokiten ez dituen olako jugada batzuk ditu. Bueno. Horrek esan nahi du, gauza berriak ikusiko ditugula eta hori beti da ona. 3 eta 2, lehen da biziko aldiz, Dimarra aurretik. Sakea indar gehiegi gabe, baina pilota jarri nahi izan du ezker hormara. Ezker horman, gertatzen dena da, ez dela iritsi. Ez dela, editxizta, sartu bida modun utzin jabela, dautza amama dekola, tantu Bai, hori baino pilotaka da. Euneko laro egin dekola esatzen Bai. da galdu. Iruna. Hau ere sakea da, ondo. Rekalde, barrura luze, hori gora. 4 eta 3, egin erraz egiten du Rekaldek, baina pare bat pilota erraz ere galdu ditu. Lehen da biziko sake ura, esate baterako. Eta hau ere, Bai, galdutakoa gehiago izan da. jokua ikusten da zarritzen pelota dizena, eitxetxun tantu. Bai, hori. Bai, gero tantu galtzeitunak sumartu euskor bestaldetik, Bai, horroten bai. da alde dizia, egin bai tantu gedarra, bai, galdu iten bada, da pelotarik azte hori, ba, ez da, asko, galdu iten da, bela, beteran upino gisa. Ea, aire hartzeko moduko ezker gantxoa baina gurutzatu gabe, hor efektua eman dio, eta ez dio igerri. Ez dio igerri, esker gorman bere itza eta ez dutza igerri. Bai, hor beti esaten da zeharka, besterik ez bada ere, aurkariari begiratu egin behar zaiola. Eta ikusi izan balu, nola jo duen pilota, agian, beste zerbait egiten saiatuko zen, baina egia da ere, eskerra horma ikutu duenean pilotak azkarra egin duela behera. Bai, efektu askun ezkero ino gehiago egiten du. Aldo batetik ingerra eta gero efektu dut ema dau. Launa. Barruan luze, oso pilotak da polita, eta orain aukera berrez ere luze, ez dakit ba, Enrique, ze izango zen. Abati golea, defentsan, lehioakoak. Golea, barruan. Ondo. Lepoa luzatu du berak ere. Ikustego ea barruan zen ala ez, baina bai, barruan izan da. Eta nik uste dut tarte pixkaten gainera. Desente arrez gehiago du, Bai, ondo. desente baino gehiago. Ondo. Agira, eta nun egin duen, garbi, barruan izan da. Beraz, 5 eta 4. Gauza politak ikusten ari gara. Bai.
Ea, sakea atera du Rekaldek. Ormabikoa berriz ere. Orain zer? Orain pilota gainera. Eskubiz egin bototza golpi, Bai, eskaraz bi egin. da ikusi ezin gala gero bestiaz. Bai. Erantzuna ona izan da, Erantzun Ba. bikaina, behetik, indar puskat ere bai, eta hankak harin ibiltzen ditu mutin honek. Bai, behorren nivela emoten da bila. Bai. Oso ondo jogatzen Ramirez. Gero gaztea pixa veteranoaren aurka jogatzen duenean ere, askotan esango zioten, joan, ez daukazu zer galtzeko, eta joan, eta zeurea eman, eta, ondo zaude, eta, ari da, bai, berea ematen. 6 eta 5 aurreti da. Ara, hor baitira egin du pilotak. Utze bai hori izin dala. Bai, baina tira egin du hor pixkat pilotak, Begira, hor. Zake emonda, jundata. Begira, hor, eskerror maikutu duenean, tira egin du. 7 eta 5. Lehen da biziko aldiz, bigarren aldiz, 2 eta huts izan da aurretik Ramirez, orain 7 eta 5, 3 tanto errezkan eginda. Ea, antzeko hori bat ateratzen duen. Hau erdikoa, ez, hori aire kentzeko ona da, baina horrek bere arriskoa du, Sakin restu Ormabiko jotia, horrek Rekalden kantu. Hauek ere bai, Bai. Hauek ere bai. 6 eta 7. Bai, esan daiteke Rekalde pilotari ezberdina dela. Erreza tantu Bai. Etako da la partidua, salika. Hala, ematen du baina, besti 7 eta 6. Balio duena hori da, Enrique. Balio duena da, han. Hemen eiken dienak eta galtzen dienak kontetan dira. Bai. Berdinketaren bila Rekalderen sakea. Ezkerror maikututa, edak irantzun dio, Ramirezek, orain luzeanketara. Hau ere pilotaka da oso politia. Eta zazpina. Ikusten da, indar aldetik, defentsa lanean ari denean, Ramirez, normalean, pilota txapagainan jartzeko nahiko lan izaten du. Hor, beti ere komeni izaten da, kuadro bat gehiago, 2 kuadro gehiago, baina hori ez da arraza. Beti datorrenean pilota. Erazuen da Rekalde gehiago da. Erazuen inger gehiago eta joko... Besti, buena egiten dut, sakai pistotza zartzen, horre danok kontetan dira. Hemen balio duena da, zazpina. Hori ere gainean daba, kontuz efektuari. Zabaldu. Eta eramatirik ez. Ramirezek, berriz ere, aurretik da. Rekalde, ez ditu ondo jarri hankak ez. Hankak ez ditu ondo jarri, ja. Saltotxo bat bezala egin du, baina... Kontra aukizko hankak pelotik ingerra motik gatsa da. Saile. Bai, gatsa. Hainbeste urte, hemengo herrietan ibilita gero, nik esan dezaket, Bizkaiera ze hizkuntza politan. Zer osakin, bai, aderki eraman du, Barrutik, barrura, orain, alde batera begiratuta bestera, baleko eman diote, ze dutzen horrek, nahiko zalantza gelditu zait. Bai, behar, jotoko momentuen ez da ikusitia, ez da, a ber, repetizio moto madabete ikusten da. Epaileak ez dute adierazi falta, Ez da agian lehen da biziko gotean izan da, Bai, lehen da biziko izan da. Bizkorri bili da. Rekaldek egin du keinua esan ez bezala, baina ez lehen da biziko gotean izan da. Lehen da biziko izan da. Gaztearen meritua beraz.
9-7. Rekalde, tera du luze, hau eramaterik ez. Jarri be geizkin jabingun, ez da ona bere lekun jarrita. Uste dut denbora eskatu duela, Denpora, Unas Ramirezek. denpora aurrerak txua eskatu balagu ba. Bai, moztu nahiko dute, arratsa gorria. Izan ere, bost tantu errezkan egin ditu, iruditan duzuen pilotariak eta nahi izaten da zerbait. Eta botileroak aginduta atxeden aldia eskatu du Unas Ramirezek. Pues deskantzu bat, pero ez da behin nino, Ez. lehenengo deskantzu. Hau, Enrique, aspaldi honetan, asko komentatzen da, bai Xabierrek eta Idoatek, eta ze garrantzi duen deskantzoa eta gero egindako tantoak. Esaten dute, bai, hau oso garrantzitsua da, eta jakingo dute, haie badakite. Jakin badakite, arnazi hartute beste modu batera. Garrantzitsuagoa da beste dozein tanto baino? Bueno, beste dozein tanto garrantzitsua ez, apunteudanak iguliken dira. Bai, baina ez dakit, bai, deskantzotik ateatzen zarenean, pentsatzekoa da, deskantzua eskatu baldin baduzu dela, arratsa mozteko, edo? Arratsa mozteko, ez zabizela ondo arnazate beteta zauza, zarretien arratsa mozteko, Bai, hau esate baterako oso garbi izan da. Iruditzen zait, gora etorrita dagoela Rekalde, eta asmatzen ari dela. Borri izan da momentu bat, 7-5 aurreratu da Unas Ramirez, eta Basirudien lan handiak emango zizkiola, orain ematen du partidak joera gorria hartu duela, baina alde batera egiten duen bezala beste aldera ere egin dezake, eta ikusiko dugu. Lan erditan, 11-7. Zakea zabalera. Kontuz efektuarekin, markatu. Oraingoan ere, pilota dantzan jarri du Dimakoak. Bai, efetu, motza zabaleruz debila, zulo dutzeiteko eta sorpresan harrapu du Ramirez. 12-7. Bai, ofizioa du mutilorek. Ofizioa du eta badaki. Bai, erazuen besti ino gehiago da. Entredatzen badaki honek. Bai, erazuen dabilenien velocidade gehiago mototza eta inger gehiago eta erazuen dabilenien gehiago. 12-7. Huts, lehen oso antzeko bat bota du. Hura ere, bigarren pilotaka da, eta... Behorren burun kontra horrek ititu. Erazuei gero horrek kendu bizakoz. Bai, pero begira, pilota garbiagoa, baina denbora izan du. Einiko tantu egiteko amama dako zena galtze. Bai. Horrek markagailuen kalte hundi egiten da. Bai, begira, kantxan gehiago da, Rekalde, Ramirez, momentu honetan. Baina, azkenean 8 eta 12 eta sakea urnin, eta gauzak alda daitezke. Ea asmatzen duen Unas Ramirezek sakearekin, hori izango da bere asmoa, eta honek ere sakea. Ara, hori entrenamentuetan edarra izaten da. Pilota baztertutakoa, barruan ederki utzi du, oso ondo. Enrique, sakearena. Zaki hori egiten baduzu eta pilota botatzen baduzu jende artera, bale. Baina begira, ze erraza gelditu zaion Rekalderi, ez? Azkenean, baztertutako zake bat ez alda. Mingarriagoa. Apur bat enredetiaren editiaren bere generalien horre zakiok irabazteko bino galtzeko beza. Bai. Ni horretan, bai.
Ormabiz ezakin, da erremintan da bai, Ormabiz jota publiko baina... zarera pelota ikuten da, hemen ez da zarera pelota ikuten da. Bandio, baina... Zizpiaz botata, ez da, bai, txapagan, bai, ostantzien... Zuretzat edo niretzat, zen hori, Bai. baina aurkariarentzat izan. 13. Ez ahaztu, partido bukatutakoan, beste partida eder bat izango duela Kanabal eta Balerdi, Egiguren eta Landa. Denek izan nahi final aurrekoetan, baina lehen da bizi jakin behar dugu. Etxeberria Ibarluzea Paolaza eta zein den laugarrena aurtengo Olazar txapelketan lauterdiaren barruan. Regalde efektua orain aurkariak eman dio, hori pilotaka derra da. Ormabikoa esan digu, Enrique Aguirrebitia gustatu egiten zaiola eta ondo egiten duen. Jugada hona da hori. Publikoa beire lepu azpadaut eskerraz Ormabizezen zuboraz horre margen handize da jugada diteko. Bai, eta gero eskerrez ere pixet eman egiten dio, Ormabiko hori egiteko eskerrez eman egin behar zaio. Gero efektu hartzen dugu da, eskerra ez dago efektuk imon biherrik, orman apur bat pike dure ikemotza, berak emototza efektu da. Bai, berak edamaten du zabalela pilota. 14. Hau, eskerrez, errazago eramateko modukoa, eta bai gaiztoa jarri ere. Horain bereak Ormabikoa, baina erne zegoen hori horretuko da. Bigarren botean, bai. Ormabikuk eta hori egiten da, tanto inezik, gero entrega de bestin dago. Handi Zabaleti zourloa doina. Eta kasu honetan, Enrique, zerak, Ramirezek badaki pilota horrek zer egingo duen. Denok dakigu zer egingo, baina hala ere, eskarra horma ikutu duenean, ze abiaduran egin duen behera. 15 eta 9. Kalde, sakea da, arkiera mandu, goxo, eta gerria ondo zartu eta atzera. Barrura ibili egin behar Ramirezek. Tikonek asko jogatzen du pilotan. Komentatu duzu leheno, Enrique, bada bilela entrenamenduetan eta... enpresaren batekin badabilela, ez da? Bizo da bizonek, bat abaikoaz da bestia Regalde azpegin da bilatzen ego zeri entrenamentutan, oin horrek ez da guztan gu da. Ez, baina... Deutu bidadenik, Ez, baina entrenamentu egiten asko ikasten da. Bai. Aurrean duzuna normalean zu baino gehiago delako, eta zuk erakutsi nahi duzulako bazarela ere haren pareko. Egan bedanak ez da biro ikestena. Horretako novela beuki bideu berezkoa apur bat. Ikasteko erraztasun hori? Bai. Arruan... orain, Ormabikoa eta eseri eta utzi du aurkaria. Harto jota, ezkerra Ormabizoko lan jotia oso zaila da, oso gitxi ikusten da. Gatxa eta polita, esan behar baldima da, postura hau. Begira, hori ezker batek egitea, ezker urtsutsa den horietako batek, ez da egitu nanu, edo egitea, bale, baina hori egiteko oso eskerrona behar da, eskun batia izan agatik. 17 eta 9. Partida usten ari da, oraingoan, falta. 10. Sakez, falta egin duelako, eta honek ere ez du bazalantza hundirik. Ikusi ezazue, botea nun egin duen, arrastotik aurrera. Txapegani justun jo behin jau, da gero aldamenetik goitxe behar lantxikota izan,
kortadi modurun jota zakie. Hain behien joz gero, beti ora joten da nien, txapin ondun jota, bale. Baina goiti bera jota txapa kontrolan jo, da 3 pasau, Kuriosidade bat, asko Enrique. momitzeko. Gauza hauetan zuk ni baino gehiago dakizu eta zaketik falta egin eta eskatzerik badago denbora. Polita ez da. Zuk agian esango duzu baietz eta nik onartuko ez. Nau zerien ez dotzat reglamentik aspaldizen begiratut, nau ez etzin. Bai, ez dakit, iruditzen zait agian Zaketik tantu inge deskantzu eskatu, zaketik falta egin da. zaketik falta inge. Bai, ez dakit, niri zaketik tanto egin da, bueno, pelotak da bakarra jo duzu, baina Falta inge, honi itxusi joa. bai, hori niri arraroa egin zait, ez dakit. Seguru epaileek hauek arautegia ondo baino beto ezagutzen dute eta jakingo dute. Baina niri behintzat gutxienez komentagarria iruditu zen. 10-17. Profesionaletan da, hau dize zelan da, nero zelan izin bileuken ez dakizela hor da, dudan. Bai, nahiko zalantza bada. Hori holan da, zenen bedeuz, lau deskantzu minutukoek. Bai, deskantzuen nos azten da. Tantu amaitzen da nien, ala pelota eze jarten da nien. Edo eskatzen da nien. Ederra benetan. Ederra tantu. Zabalera joi da ben... Bai, keinu egin eta eskerra efektuaz postura hartu du. Oso elegantia. Eta gero behia ze ederki, Suelto. Ba. Kiak, barrura. Urruti gelditu zaio pilota Dimako aurrelariari. Hau nahiko gaizto eraman du. Eta gero hemen berriz Dottore. 11-17. Hormabikoa, erraz iritsi da Rekalde, Eutsi Ramirezek orain. Ederra du ba. Erdi-erdian, hanketara, baina erdi-erdian. Horren barrura efektuarekin, hori ere eraman Rekaldek. Tantu oso polita, eta azkenean, botatako pilota. Bai. Hori botatako da, Enrique. Hori hortik hain behien jota Hormabizok ondo urtetik, hain nileik, behin jer mordo bataz, baina jodan lekutik zaila. Da, Ramirez partidu hona egiten da. Bai. Rekalde baten kontra... Bai, eta oraindik 12-17 dira. Egia da. Itxura urdina duela partidak, baina itxurak ez du irabazten eta orain beste pare bat egiten badizkio, agian alda daiteke. Bai, ez dutu. Lehen da bizi ez dutu. Eta gero apurtu da baldin bada. Ezker hormara iritsi gabeko sakea. Horrez egit. Ez duen zalantza izan. Hormabizek Kanpora! joti pentsa dut, eta gero zulora joti eta nahaztia. Berak zalantza izan du, zer egin. Ondo urtotza gero, baina ez du jakitza herrin behar. 13-17. Eta horrengoan ere, gehitxo arriskatuta pilota zabaltzeak min egiten dio urkariari, baina gehiagik zabaltzeak norberari egiten dio. Eta ez dut uste Rekalderi komeni zaionik, Ramirez aizetzea, nolabait, era honenean, hau da, Ramirez egin guztaldi modu irabaz dezakela partida, lan handiak emango dizkio. Ederra, edo txapa jodu, bai. Falta mondo. Bai, txapa jodu. Ikutuko zan, betxun izin baina, Betxun ikusi dala eta... Bai. Hemendik ezilik esan, baina urran... Bai, hori epailek ikusi eta entzun egingo zuten. Baina begira, nola joduen. Bai, oso ona, Bai, eman da. Eman da eta ondo kruzute. Rekaldek eskatu du. Eta berriro ere bost tanturen aldea, lau tanturen faltan, 22-ako. Jokaldi garrantzitsu izan da hori. Luzeegi.
arrastotik atzera ez dakit, baina arrasto gainean uste dut izan dela. Sortzi eta mairu esan bezala, eta Rekalderen sakea. Berriz ere aire hartzeko erabakia hartu du. Orain luze biak. Aurkaria frontizetik urruti, mantendu nahi, agidenez. Txapara. Berriz ere txapara. Oraingoan desberdina da. Lehengo esker gantxoa izan da, tantoa bukatu nahi zuelako. Oraingoan gaizki jotakoa izan da. Gaizki jotako ero hankak eurrintxon da, bosteko horreza ganin onda, eta bosteko horrezatik ondo mostia, bosteko horrezak. Hortik ondo mostiako injerra bida, onbaltzei dut erdi leuen. Zalantza gelditu zait, ea moztu nahi zuen edo jarri nahi zuen pilota esker normal ez dakit. Mostera jonda. Bostetik mosteko eta, ja... Bai. Pixu hartzen duela pilotak. 19 eta mairu. Hor, botea egiten utzi dio pilotari, begira orain ere ez efektu eman dion. Ziur, partida ikusten ari diren Etxeberria, Ibarluzea eta Paolaza adi daudela mutilonek ematen dion efektuari. Edo efektuei, ze era guztietakoak jotzen ditu begira oraingoan ere. Nola egin duen pilotak botea egin eta gero azkar barrura. Rekalde atzo partidu nahi doaz luter dio barrun, unai ameian hori hogitxo eta gizten. Unai amean oso zer bada luter dio barrun. Osantzin du luter dio barrun guak. Bai. Eta aurrera atera zuen. Dimakoak. Ea barruan luze, barruan ez, zabalean luze. Berriz ere dantzan jarren nahi aurkaria. Hormabikoa eta hau ere oso dotorea. Eta nik uste dut ustea, beti izaten dugu ez, usteak erdia ustel duela, baina beste erdia balekoa da, eta nik uste dut partida hau espero genuela enteke. Bai, espero hau partidu, hau erantzeku, favoritua Rekalde izen da. Oin, Ramírez bondo da bilela pelotan, bai, niri ere. De acuerdo, baina, claro, bagotxai beri, momitxago, gana, leurte zarra eta era zuen Rekalde beste maila bade. Sakea barruan. Oin, sakerrestetan da Ramírez, oso ondo, Bai, oso ondo, gauza oso ederrak eskaini ditu Ramírezek, baina Rekalde izan da, 22 iritsi dena, aurkaria 13an utzita. Ea, zer dioen Rekaldek, baina orokorrean nik uste du partida ikusteko polita izan dela. Ba, ikuskion tantu politik izan dira, baina eta jamiru batante duan aldi duten da, eta berrogei tantu ikusi bari, eta marrik usteagatu gaila. Eta hemen dut, Xavier, zorionak. Eskerrik asko. Irabazte noitzea aizea, egun segidotan irabazte hori gauza ederra da. Bai, esan polite da. Gaur bildurra, zetorrenez apurbete eskuek gaitik, atxoko partidu edo gorra izin zelako, baina ondo urten da, nik uste pelotak be txapelketakoak horretarako onak direla, ez dire eskuentzako osonak dira, eta gustora bai. Bueno, egon da momento bat, beraz, 7 eta 5 aurreratu da, eta iruditu zaigu zalantza puntu bat bezala zegoela, nondi joko du partidu honek, baina logika bete eginda eta gaur egun normala den bezala irabazi egin dio. Bai, bueno, ikusten daguna, zeka gorakada handi egin dagoela, pilotari arriskutsu da, baina, bueno, egi da hasieran apurret kosta bidatela, baina gero ritmoa eta hartu dutenan, hobeto bilinez. Horrein final aurrekoak? Bai, bostean, ez da?
Hori da, bai, gustura etorriko gara. Ganera seguro ambiente politiko gongo dela eta ia zelan doan. Suerte izan orduan ere. Bai, eskerrik asko. Bueno, Enrique, pelota famatu ditu eta hori beti gustura entzuten da. Eta dagoeneko kantxan ditugu bigarren partida jokatuko duten lau pilotariak. Kanabal eta Balerdi gorriz eta Egiguren eta Landa urdinez. Tartetxo txiki bat eta berehala gara berriz ere zuekin Zaldibarko Olazar pilotalekutik. Oraintxe arte. Zaldibarko udal pilotalekutik agurtzen zaituztegu eta bertan gaur Olazar lehiaketako finalak jokatuko dira. Beti gara datorren pilota dezera, bai, Eleuter Ribarrun oso ondo da. Hortxe da Aitor Erauskin, 22 urteko mutila, Bizkaitarra Lemon jaioa. Eta Beitia utzi zuen atzean final aurrekoetan. Fitxatu duen pilotaria. Hortxe ikusi ditugu gaurko bi botileroak. Erauskinen lehen sakea. Erantzun Retegik. Aukera Julian Retegirentzat. Aztarreratu, jaso Erauskinek. Biak ere ezkerparetaren inguruan. Aukerako pilota Erauskinentzat. Txokoan utzi, hortxe da Julian Retegi. Gantxua egiten saiatu da, ez du gurutzatu. Jokaldi hau ere gogorra. Biparetak, Retegi iritsi eginda. Eta horren honetan tantua Erauskinentzat, azze tantu hau ere. Bai, tanto oso asko borrokatik. Retegi dejabi itzazuloa eta kutxo urtozat haintxe handitxe eginda tantu da. Gero Erauskinek hartu tornabizek. Bere burua saldo egin du. Bere burua saldo egin du, Retegi dejabi altutxo egin du. Horren honetan sakea Julian Retegirentzat. Azpi-azpitik ondo, ezin eraman Erauskinek, sakez egindako lehen tantua. Oso Erauskinek, dena eraman. Lan asko egin eta ondo borrokatut, ondo jokatute. Deja da, gai defensie danetik, oso tanto onda. Bertan, Berasaluze Altuna, Diaz eta Okinena izango dira. Ondo Erauskin, luze jokatuz. Beti ere, ezker paretaren bila. Ondo Retegi. Orain honetan Larri. Erauskinek dejada zabalera. Ez da iritsi. Julian Retegi lauta bost. Emozioa dugu gaur. Olazar pilotalekuan. Baina, jokatzen. Horrek asko zango du. Eraman Retegik. Erauskin ezkerrez, pilota loratuz.
Bile bezkerra oso ma, Bi eskukin ondo. Ezkerratik ezkerrera. Erauskin, biparetak, Retegik eta Zabalean. Dejada, bikaina egin du pilotari bizkaitarrak. Ez ustean harrapatu du Julian Retegi. Nafarrak ez zuen, espero. Erauskinen sakea. Sake luzea. Eraman Retegik. Aukerako pilota Naparrarentzat. Erauskinek azze pilota eraman duen, oraingo bigarren hau ez. Lurrean bizkaitarra. Amat-amabi, Txalo Zaparra da Retegirentzat. Ederki amaitu du oraingo honetan tantua. Retegiren sakea. Kantxaren erdira, eraman Erauskinek. Eta zaila, aurre jaso. Nagusi tanto honetan, Julian Retegi, dejada Zabalera. Erraz iritsi da Erauskin. Ezkerra irez orain. Ondo defentsan. Bizkaitarra, orain erasora, iritsi eginda Retegi. Azze pilota eraman duen Erauskinek biparetak, horra ere iritsi eginda. Eta txakora, hau tantua, Enriquez. Iritsi ikusten nien nolako tantuek, Erauskinek ban ezkerrek orman zela peloti altzela zezapuntuzten modu norman gola izan da. Zestan izango balitz bezala. Bai, orman hanki bintxe, orman gola izan da. Paletatik ora Erauskin, hala ere eramatea lortu du, baina tantua Retegirentzat, biak ere bikain. Hanki orman ikin, orman gola izan da, oso tantu ikusgarrez ikusteko. Erauskin gasolinakin atea da, eta Retegi berriz gasoliakin. Erauskinek eta inda lana, Ondo orain Izkuinez, pilotari emanez. Agintzen Erauskin. Horretan ikustu, Retegi maitxu bat eman. Tanteuen, aguntetan deuen nien, ez zeuen jarra danai pintxe. Pelotazo bat ona hartzen da nien, ordu nien zain jara. Horretan da pelotari beteran baten dugu, ninti gazti izena. Julian Retegi. Hace tantoa, Zabalera. Kampo antzala ustezuen Erauskinek. Erauskinek kanpo zara eta berat, ez da, bastante gabila petzuzak da, Alda handia bai, Retegiren alde. Eraman Erauskinek. Orain dejada txokora. Paso Erauskinek Erne. Lemoako pilotaria. Retegi, 6. kuadrotik. Orain pilotari emanez, Erauskin. Hotxe daukerako pilota. Txokoan utzi iritsi Retegi. Dejada Zabalera, hortxe da Erauskin iritsi eginda. Lanak orain Bizkaitarraren zatez eta iritsi pilota horretara, 32. Hortxe irabazi du partidu erdia Retegi. Bai, tanto oso gogorra, eta Erauskin eta toperen jau, haitu alein guztide tanto eta arratzi akurtzen. Ezin izan dugu. Oso ondo Retegi, Defentsan ondo. Ondo, eta eratzen nien berak eskerraz pasau. Pilota gaiztoak eraman ditu. Gero bera erasora. Dejada horrekin iritsi Erauskin. No, eskerratik. Profesionaletan, lehen mailan. Ez da, izaten, beti txapela duten da, ez da, izaten, onena, beti gora gaitzen duena.
Erauskinen aukerako pilota bai. Retegirentzat. Ondo defentsan Bizkaitarra. Eta gora, orain bai, txapela Julen Retegirentzat. 22. Eta amairu, partidu zoragarria. Eta merezitako txaloak bientzat. Bientzat. Partidu egin nahiz de biharren zatitzen alde bat egun, behin zatitzen lan asko inoen da. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Kaixo pilotazaleok, hemen gara bai berriz ere final aurrekoak osatuko dituen partida ikusi, gozatu eta zuen etxetara bidaltzeko. Berriz aipatuko dizuet, gorriz arituko direla Oian Kanabal
Hau, iantzikoa da, Oberena taldekoa, 26 urte ditu. 6 gehiago bere atzelariak baino, Asier Balerdik baino, hau ere, Oberena taldekoa da. Aurrean, Iker Egiguren, Iker Azpeitiarra da, Ilunpe taldekoa, beraz, eta Oiarpekoa da, Unas Landa. Eta bueno, lehen agian norbait izango dugu, orain lehen ez genuena, eta aipatu dezagun, berez etzela gaur Asier Balerdi jokatzekoa, apestegia baizik. Bai, apestegia onda anunzi dute eta lehenko hastien partidu jokatzen sotapano baten sartute bietza apurtuan, atzamarra gutzako. Atzamarra bai. Atzamarra apurtuan da gero jokatu zin hilabete bat ero gehiago daude arreletan da etorro da bere klubkue, Oberenakue Balerdi. Lehen partidu bi jokatu dugu, bueno, ez da gaizki behibili, bastanto ondo ibili da, eta Europe haukarti gure ben da, bueno, ez eguna, ez egikartu. Egigurenek eta Landak, txapelketa honen barruan, 20an utzi zituzten Alberdi eta Izpuru, hau Tolosakoak, okerrez banaiz. Bai. Eta gero 12an Ormaetxe eta Balerdi. Beraz, hemen... Balerdi bestia, zereko plantxikoa. Plantxikoa, bale. Oso ondo. Bueno, ea zer eskaintzen digun itxura hain politia duen partida honek. Lehen da biziko behintzat, Oian Kanabalen estreneko zakea. Ea. Ederki eraman du Landak, atzera Balerdik, indartxu, baldu lekurik, lekua bai, baina ez du asmatu, eta beraz, lehen da biziko tantoa, partidako lehen da biziko tantoa, Gorri, Kanabal eta Balerdirentzat. Bai, Kanabalezak eta horreztu pelota zona itxitza Balerdik, ondo azartu dugu, ondo aprobetxe dugu itxe errebotera, Landak ezin genuen. Bueno, bat eta huts. Bueno, zakea nola egin behar duen irudikatu egiten du. Oianek. Enrique, bideoa ikusten ari ginela komentatu didazu zure ustez eragina handia izango duela partida honetan, atzean zer gertatzen da? Bueno, hori generalin izaten da atzean zer gertatzen den zer ikusi indize gaurra. Claro, hau Unas Landa aspaldizen gabiz beti inbidabela eta ez da iroaztailia. Behintzatzen nengo zerin apur baten mejor bintzala eta atzo ondo jokatzen ikusi naben da usteot atzin dominio bengo dela Balerdi. Balerdi dominitan badau partidu hortik julikela. Bai, hor ikusteko izango da bakoitza bi atzelariei buruz ari naiz. Nun dagoen pilotari bakoitza. Landa Balerdi baino aurrerago baldin badago. Eta pilotan atzetik aurrera egiten badu, asko luzatzen du. Emote motza pelotiai, oin aztema failetan da, asko failetan da bena, bai. Bera aurrera badau, ez da izaten, zaila izaten da atzin dauni failetan da beza. Bai, nobera aurrein daunien, gitzea failetan da. Aurrelenarien artean, bueno, bata eskuinez aritzen dena, beste ezkerrez aritzen dena gehien bat, hauen arteko borroka ere politi izan daiteke. Bai, batu da Kanabala tantu amitzi ikustetakona, da Egiguren segurua, lan gehiago egiten da bena. Olakutan dago nino Landak konfiantzek izte du moten. Pelota errezak asko galdu. Bai, horre utzteko pelota izan da hori. Ez da behar den bezala jarri, pixkat gorputzetik aparte jarri da, eta... Ez tekolako albidadeik eiteko, baina ez da belako aprobetxetan, ez da belako azartetan. Bueno, ikusiko dugu, hasi berria da partida, 2-1, zakea luze baina barruan,
Eta erantzun oso ederra. Landak. Ea. Balerdi. Ezkerra erakutzi nahi dio Landari. Eta, gora. 3-1. Erraz xamar galdutako izan da hau ere. Egia da, til oso luzea da eta palanka handia du eta betik jotzen duenean pilota askotan gorantz egiteko joera izaten du pilotak. 3-1. Era bat gora joan zaio, Era bat. Bai, era gora da. Ez dago, ez da guen jo nino, eta urtik, baikoaz azpi kontratu edo zera inge, ibulungo da jundan laurtien. Gogortu egin behar, gero, util luzea hauek. Etorriko da, bai, Bai, posturak eta baditu, posturak eta gorputze eta golpi, galdu erreza egiten da, bela. Lehen aipatzen genuen ofizioaren da hori. Ikerregi guren. Barroti barrora pilota jarri nahi. Hor da Landa. Bueno, baztertzen da ari da ikasten. Dena ez dela jotzea. Hauei jotzaldiak direnei hori gertatzen zai, ez da txiki-txikitatik bueno, danak ateak dituzte frontetik kanpora, baina momentu bat ailegatzen da jotzearekin ez duena, ez dela dana egiten. Baztertu egin behar da, eta pilota erdian jarri behar da, eta... Gaztetan ideoaztetu partiduk errezai, besti pino gehiago jota errez, da alantxe dala, da sinistute gana alantxe dala, eta gero zema eta gora juten dien, kontrarezio gogorra hauek eta arazo beza. Bai, kasuela bakoitza du bere etapa eta dene hiltze zaie une bat, aurkaria zu baina dena. Hor aukera, agintzen azten. Egi guren, barrura... Atzera orain azpeiak. Barrura, hau ere efektu handiarekin. Eutxi eskuinez. Ganabal. Ederra. Oso ondo moztuta. Indarrarekin, norabidearekin, intentzioarekin. Eta laugarrena gorrientzat. Bai, Ganabala bere joku egiten dabil, Arrizgetan batera eta bestera, eta oin behar zulora efetuaz moztu eta tantua metu. Norbait hariko da agian, Enrique etxean galdezka Ganabal abizen hori nundi datorren, kasualidadea ezagutzen da. Galiziako herri txiki bada, trena erditik pasatzen da, eta orain dela hilabete batzuk kasualidadez herri hortan izan ginen. Eta guk ere ez genuen berri handirik herri hori buruzkoa, baina bueno, zan genuen ze... Eta ikusi genuenean hemen jogatu behar zuela, pentsatzen nuen, bueno, herriaren izenura duen pilotaririk bada bintzat. Hortxe du aukera. Goiti beraz etorren pilota eta horiek ez dira inarrazak izaten. Hartzeko. Ezkerra antxoa orain. Ara, belauniko erantzun dio. Hormabikoa, ederra. Eskuinez, Hormabikoa, intentzio guztiarekin egindako hau ere, 3-4. Tanto politia, Enrique? Bai, ja ikusten da, urla, jakestako bat abestien bilurrik. Ez da dugu behar, Errespetoa bai, baina bildurrik ez. Errespetoa, ez da bat abesti pasetan da egiteko errez jogatzen da behurrin. 3-4, eta Ikerrek sakea. Barrutik, luze, baina ez luze egi hau ere, Ando Balerdi. Eskuinez berriz ere, egi guren. Hor barruan utzi nahi du, baina ez du asmatu. Aukera Ganabalek. Gantxo, eraman egi gurenek, pilota benetan gaiztoa. Eraman du, orain keinu eta utzi, eta hori gora joango. Hori gora.
Pilota Bueno. pixkat labur gelditu zaio. Bai, ero, bai, bera goiti bueltan etor da eta pelotistan sentietzeko, boti aurrera gaiteko izan da. Berak ez daude ondo kalkulau. Landa gaitik gabiz izaten asko galtzen da, balerdit defeto igula deko. Emon da edartu galdu asko partiduen, horreka tante duen atzeneako partidu bestaldera. Bi aldetara ezin du egin, ea ze gertatzen den. Aurrelariak Hausart, atzelariak kolpedunak eta zakea Egigurenek. Ondo erantzun dio Balerdi. Egiguren hanketan jarri dio pilota Kanabali, gero bota egiten utzi pilotari, ezker zeharra oso polita eta zehatza. Bost eta lau. Oso ondo jokadute Egiguren, oingo tantu da. Ikusten da goguaz dauzena danak, Bai. Hemen final aurrekoa daude jokoan, eta horrelako txapelketa batean, final aurrekoetan sartzea, beti da garrantzitsu, badakigu gainera, hainbat teknikaritare begira egoten direla, partidu hauei, eta beraz, pilotaria beti nahi izaten du bere maila erakutsi. Ondo Kanabal, pilota txarrak endu dio atzelariari. Landa. Horrengoan ere, ezkerrez. Konfiantza handia du, ezkerrarekin, bere ezkerrarekin. Edarbi. Ondo kruzute, Kanabalek. Bai, ondo Tantu errez da ondo amaitzen du. Afesina mailan itxeko, oso da aurrelari hona da. Bai, hor pilota egia zen, eskura eman dio. Bai, Landak baina, gero bukatu egin behar da. Gero bukatu ondo, ez lan kruzeudan peloti aurre trabez. Hor da, jantziko aurrelaria. Sakea luze, Egigurenek erantzun, airez, atzera Balerdi, gau baztertu egingo da, baina ederki atera du Landak. Ene, ez dio ulertu Egigurenek, edo ez ulertu Egigurenek zer esan nahi zion atzelariak. Ezke horre, atzela berbait imadu eskatu bidego, estantzin entzun, reazio naute egin orduko. Bai, ez esan du, pentsatzen azte aldi mazara, barruan, Balerdi arnez zegoen. Huts, hori hutsen artean sartu beharrekoa da, ze gaur egungo pilotari askok egiten dute defentsa lan hori ondo, baina Landak ez du asmatu. Bain biharra daudan, gaur egun profesionaletan da jokatzeko eta defensan ondo inbida, ostantzien ez daude. Iruditzen zait Landak berez badakiela hau egiten, baina orain honetan mintzat ez du asmatu. Oin urte mordo bat gubazti ginen nien da urrela ez jai betxaken ezigitzen aide zartzik. Da oin atzela ez jai aidek izpadeko salduta. Ba, egia da. Aldatu egin dira gauza. Aurrela ez kubritzen edo jun apur bat aurrera eta ganetipa ez da nien da aidek izpadeko errebotera junbier da sarriten peloti errebotera bai. Barruan. Eta hori goian. Zeina. Pelota zehundize eta besti gendize dugu. Ba, baina gorago. Askotan aipatzen da biltzen garenean gure tertulia, gure afari eta horietan, ez? Etxanizek eta alustizak edo zein ziren, lauterdiaren barruan eta 650 pilotak, ez da gizen bazo jozituzten. Etxaniz de Randonea. Etxaniz de Randonea. Eta airez, zeba, jokte zituzten egun hartan? Ba, gutxi batzuk. Orain, lauterdiaren barruan aide, era bat ikusten da. Bueno, aurten apur bat Pello Etxebarriak emon dauzera, botera jokatzen dela, Pello Etxebarriak asko jokatu dugu botera, eta demostro dugu botera pelota ondo inezkero, gero, aire sartzen da,
botera kontra ezu luze eusteako bat, eta bere mine egin dela. Hau, sakeera bat berezi izan da hor. Aurreko horma, frontiza eta ezker hormaren inguru hortan jo du eta zabal aldera egin du. Eta Balerdik ezin eraman. Balerdi, egiguren, barruan. Eta egigurenek jende artera bidali du pilota. Eta ematen du joera handia duela Kanabalek bere burua lurrera botatzeko. Bai, lehenengo dute gero joten du pelotik, sarri. Kontraera zuen, eta jarri beleuniko eta gero kontraera zera jugadiei. Asko harrapetan du peloti, izan bierz ez tala aile dugu, eta zenengo momentuen jarri beleuniko, ero lurren ganien da taka, bestalderat peloti. Horretan artisti da. Pare bat behintzat egin ditu. Eta orain arte ondo moldatzen ari da. Sakea luze, barruan. Landa. Egigurenek utzi. Landak eraman eta baztertu nahi. Atzera Kanabalek, ez nahi bezain atzera. Eta ze pilotak da desberdina den Balerdirena eta Landarena. Ederki, hormabikoa tanto. Arrisku hor dago. Jugari egiten danien amaitzera junbida, ostantzien kontra ez gueltzen bada. Bai, eta gainera ezkerra izan da egiguren eta hartu duen lekuan hartuta nahiko normaltzat jo behar da berak tantoa bukatu izana. Begira, hemen erraz iritsi da eta gero hortik hormabikoa jotzea Iker Egigurenentzat. Erreza emoten dugu, jundetu indizio normal joko. Zuzen aurrerako. Bai. Erreza emoten dugu. Bai. Hemen erraza horre xeri eta komentarioko egitea da. Baina ea, aride hartzeko modukoa, ez, baztertu egin da, baita Landarentzat ere baztertu da, baina aderki moldatu da, ea, horre egin behar du Landak pilotak. Bai, bueno, ondo baztertu dugu, Bai, baina ez du behar den bezala. Ez dut soltau, oindez. Egiguren kanpora. Olako batzuk Egiguren itxiko alotzaz Landai postu goltzati gisa. Egiguren aide asko kentzatzaz da, gero. Ez da hartzen pelotaik. Begira, iruditzen zait, hauetakoren batean. Landak joko balu errebotera, gero askoz gehiago egingo lukela pilotan. Beste moral bat azin gula pelotan. Bai, atzelariek ere behar du protagonismo hori. Hori profesionaletan epazten da, eurrela asko kentzen moza figura bi badu, sarriten partidu galdu. Bai, gero garbi dagoena da, hor bikote egin behar dela. Bai, hor bikoti sumartu bideo jokua. Zortzina. Kanabal, ez da iritsi. Balerdi ere txukun ari da, galdu ditu pare bat, baina txukun ari da. Zega pelotak ez jaitsi bitutza, Kanabalek pelotak ez jaitsi bitutza, pelota hona asko ez jaitutza, garaiti da bile. Balerdi gehiagia joten da posa eta partidu hobi egiten. Bai. Baina iruditzen zait Landak hori. Berape apurua gehiagoa soltau bitzal Landa. Gero Balerdi atzin ipiten aziz, gero postuko iltzatik. Gero Egiguren apur bat pelota hon batzuk itxin bitzaz. Bai, noizean lehen ez da. Borondatu honi sartu Egiguren laguntzera. Ara. Ondo orain. Balerdi Egigurenek berak hartzea erabaki du. Ondo eskatutakoa Balerdi. Gainean da. Baita hu ere. Zabaldu Naparrak, eutxi Gipuzkoarrak.
Orain goen ondo eskatutakoa. Hori, mitza, Ederki balerdi. Ea, egiguren. Igerri indio, era bat igerri dio Kanabalek. Nola. Egiguren, da beste peloti betxe balotza, igule pelota sobia landa, da postu ingo ditzatik eta hobeto jogatu. Bai. Ez da egiguren kritiketiaren, egigurenek bolontate guztiza zitzen dau laguntzako, baina joku apur bat ikusi bida zelan doi. 10-8 eta 18 tanto jokatu eta gero, lehen da biziko atxeden aldia, aldia, hain zuzen ere, oian Kanabalen aitak eskatua, suposatzen da, semeak eskatu behar zuela, baina bueno, aitak esan dio, zaitezte. Aita botileru honesko eskatuz gero, ba. Bai, ondo da. Eta landak jo dituen pilotakadarik oberenak, bi hauetxek izan dira. Ba, atzenengo hauen. Ba, minin jau, behatzeko adruen bastartu eta landai jokun sartzen itxibizako. Bai, protagonista izaten, sinisten gehiago naiz eta... Errula ez eurratxoa parau eta gero defendidu ondo iten deu landa gaurrien. Errula ez entrega euroso zarrinezkero, errula ez zabaldu eta beraz ulora junda horrondo bilten da. Gaztia idana pa ez da, hemen zazpiko marratik atzera galdu asko. Bueno, horrari dira. Hau bere, esan behar dut ba, ez zain gustatzen, entzuten ditugunean botileroen aholkuak. Zain naturala iruditzen, hori behaien arteko kontua da, egia da, horrek joko amaten dio telebistari eta horrek asko aberazten du emanaldia, eta bai, baina ni botileroa banitz uste dut ez ditzai dakela gustatu. Baina pena, gauza asko aldatu dira pilotan eta hori ere oberako izango da. Dutan, ez da entzuten, publiku uste entzuten, juez apai, den hori txata guztetan, juez ondabe horrek komenta ez dugu entzutia, da zarriten nivel noberak osoa pentsetan da beste bat esaten. Jakina, hori ez dakit, bai, ziur emanaldiak aberazteko primerakoa dela, baina niri arrotza egiten zaite edo, ez Zer partidu batzuk modu batea ikusi dugu, beste batzuk beste da. Frontotik urten da seguritzatzu zuerteu. Zer partidu bat ikusi, beste bat ikusi, esan bihar. Bai, hoxe gertatzen dela. Klaro, pelotiek da joku eta otokota hori bida. Batzuk alde batera ikusi, beste eta aminti ostantzen bite bi lau galditze beti. Bai. Bueno, batzutan gertatzen dira ikaragarriak bat kontatuko dute. Bueno, pilota partidua eta profesionalena mano-manokoa eta atzelari napar bat. Eta orduntxe leziotik aterata. Eta leziotik aterata zuzenean jarri zuten buruz-buru jokatzen. Eta guk esan emanaldian ez eta genuen aurretik pixkat partidan bat jarri edo. Ezin da, bila bete geldirik egon eta bapatean buruz-buru hasi txapelketako partida batean. Eta beno, galdu zuen lauean. Eta elkarrezeta egitera joan nintzen da, pixkat animoak eman nahi edo. Eta esan nion, bueno, zaila da, baldintza hauetan jokatzea eta ezatzean. Bai, zaila da, baina nik oso partido hona egin dut, eta oso gustura nago, eta ondo ibili naiz kantxan, eta ondo ez da egiten da. Eta nik esaten ezotea konturatuko lauean galdu duela. Berak bere burua ondo ikusten zuen lauean galduta. Eta gu justifikatu nahian bere ezin hori eta bera erabat gustura bere jokoarekin. Horregitik, zaten da, askotan pilotariak eta kanpoan gaudenak ezberdin ikusten ditugula gauz. Bai. Arbi dago. Berdinketaren bila, gorriak aldegin nahi pixkat markagailuan egiguren eta landa. Kanabal hor askok
Pentsatu hori dute, gelditu eginda pilota. Pilota eginda, bai. Horme ikututza eta Bai. Bai, horrera bat gelditu da. Begira. Hor jo du. Ezker horma ikutu eta pilota gelditu. eginda. Bueno, amarna. Ezaten ari nintzen Enrique, askok pentsatzen duela, esate baterako, Egilureni asko jokatu behartzaiola eskumara, ezta? Eta Egiluren oso ondo defenditzen da eskumaz, beste aurrelari esker asko bezala, ezta? Orduan, bai, zabaldu behartzaio pilota, baina komeni denean bakarrik, Komeni denean bakarrik. Bestela, behonek egiten du min. Hoxe, entrega dimonezko zabala jotearen entrega dimonezko horreta jai dau. Beno, pilota aldaketa du. Ez dakit lehenko pilota gastatu egin den, edo... Ez dakit, gainera iruditu zait. Lehen pilota aldatu gabe aritu direla. Bai. Bueno, ea hau nolakoa den, beste oso pilota politia iruditu zait. Baten ez zait, nortzak, zeu espazinen ala gakaila zazemitze eta preguntatzen bat dira. Pelota guztu batzuk, ez. Zelan etate ziozu, espaizatzu guztu dute. Kontra jundako txarra dalako. Jontxo, ondo. Ondo. Bueno. Hori, karo, Gaiazek galdera egin bazion esan nahi du partidu irabazi zuela. Partidu ez. Gaitzerdi, irabazi baldin bazuen? Partidu ez. Galdetutan pelota gaitik eta ez txata guztu pelota eskaza izan dut ez da gizar dut. Zela entatezio zu bat zeuketa. Kontra egiundako txarra dalako. Zer ziren, karratuak o... Zer esan dira. Pelota inkulpi... Hori erraza izaten. Batzutan arrazoiarekin, baina ez beti. Landa! Esko makurtu behar izan du eramateko. Gero ondo eskatu. Egiguren. Zabaldu. Kanabalek eraman. Ezker horrema ikutu ostean berriz ere Egiguren agintzeko asmotan. Ondo, Landa. Ondo, Balerdi ere. Balerdik, gora. Balerdik pilota jotzen duenean, gorpuz guztia. Gorpuz guztiarekin laguntzen dio pilotakadari. Bai. Oingo tanto duen beha, Landa hortik zeitik ibile da peloti buena aitzen. Zazpide etorrezako nien golpi bototzen. Bai. Alrebezin bidelan. Agindu behar denean agindu eta eutxi behar zaionean eutxi. Eutxi, hemen atzetik eta aurretik soltau ez. Aurretik buena aitzen ibile da eta gero bere hijo dutzen nien zazpi kuadrora bera golpi soltau. Apur bat pentsaute ibile bida pelotan. Bai, bueno, teknikariak eta horretarako daude, ez da? Hau dintzaz horrela, hau da... Falta. Ez, ertza ez dio? Bueno. Niri hala iruditu zait, justu ertza jo duela, baina... Batzutan izaten da, kantxa eta txaparen artean koskatxo txiki bat, eta agian hortxe joko zuen. Landa! Egiguren atzera, ondo Iker. Ondo Balerdi ere. Zabaldu Gipuzkoarrak, ordu aukera. Zabaldu berriz ere, ondo Kanabal defentsan. Egiguren. Orain Landa behartu nahi. Erki oiartzu barra bai. Balerdi ondo hor, Oso ondo ari da. Hiru partidu da igor honena. Oso ondo ari da bai.
Bestegiaren ordezko etorri da gaur. Atzera, bazterretik bazterrera, hori asko baztertuko da. Eraman ordea, Balerdik. Barro hori zailagoa da. Eraman hori ere. Ondo. Gira eskuinez, ze golpe. Egigurenek, Botiboleo. Botibolea Eraman. Defentsa lanean Balerdik. Eta azkenean huts, Ezbitiarrak. Larra izaltzen. Egiguren larra izaltzen partidura. Bai, badaki berak asko egin behar duela hau aurrera ateratzeko eta Bai, besti beha... begira, Enrique. Barrun. Niretzat ez. Beti ezingo dugu adoz egon. Ea, beste momenturen batean berriz ikus dezakegun. Zakea, begira, Ikus ezazu, botean nun egiten duen, Ez da egite. Bueno, epailea metro batera zegoen eta berak ni baino asko hobeto ikusi du hori. Begira, hemen. Bueno. Balekotzat jo dute eta horre balio du. Landa gera mandu Kanabalen zakea. 12 eta 10. Egiguren. Barruan ondo. Dotore. Oso dotore. Mutilonek postura horrekin jo dezake atzera eta egin duena egin eta Ormabiko ere egin dezake. Baina oraingo honetan Ondo. benetan erremakte bikaina izan da. Begira, hor postura hori urruti gelditu zaio Balerdiri eta urrutiago gelditu zaio Kanabali. Beraz Maika eta 12. Partido estua ikusten ari gara, Enrique. Bai, tope gurtze, tanto bat, bai. Hor 10 da 8 izan dira aurretik urdinak, gero lautantu errezkan Kanabalek eta Balerdik, hortxe egon da bolada txiki bat, baina gainontzean partidu orekatua. Gainean da. Ormabikoa ederra. Bigarren botia zilatan ingo. Bai, eman egin diolako, Bai, eta gero arrastoaren ondoan egin du botea. Du eta 11. Hortxe da biltza, tantu bat aurretik, bi tantu aurretik. Zake erdikoa. Eta gora erantzuna. Norbaitek esango du, Enrique, hainbeste pentsatu eta gero zake hori egin behar da, Baina, esango du, nahi duzuna esan zazuen, baina nik tanto egin dut, eta hori da balio duena. Eta orain, Egiguren eta Landa izan dira, esertzeko autua egin dutenak. Eta partida garai erabakigarrian sartzen ari da eta Tanto urretik horrezak. bai, aldetxoa. Ez dut uste, izan denik hanbesteko alderik orain arte, 3 eta 1 izan dira aurretik gorriak, gero 4 eta 2 ere bai, baina 6, 7, 8, 10, 12 eta 10 aurretik berriz ere Kanabal eta Balerdi, 11 eta 12 eta azken bitantoak gorri, beraz 14 eta 11. Egiguren kantxan eta orain Laguna eta Aurkariak ere kantxarako bidean.
Gogoratu. Fernandez eta Loza, Carregal eta Bernaola, eta Lizeaga eta Spiros, dagoeneko final aurrekoetarako zailkaturik daudela, eta hemendik aterako dela, piontatik aterako dela, laugarren bikotea. Balerdi. Ondo landa. Baina bizkarra erakutsi gabe erabat urkariari. Eta aipatu dizuegu. Gakoa hor egon daiteke. Ezkerrez orain, Oiartzuarra. Kanabal atzera. Landa geutxi. Horre ere pilota pixat gelditu eginda, baina Balerdi kanka biziak ditu. Hori ez, holako batzuk itxin bitzazo landai. Berak ez da hartu minik egiten, egidunek. Hau berea da behintzat. Atzera, Balerdik eraman. Eta huts. Bai, pilota behera etorri zaio. Eta gorputz luze hori beheraino eramatea. Horrezek oso ondo jogatzen da bize. Euren joku egiten da Balerdi bi oso partidu nahi egiten. Euretik jogatik duen partiduek, katik honen agurkua. Bai, askotan, ordezko etorri eta lasaiago edo aritu eta begira, ze partido txukuna jokatzen ari den, eta landa ez da ari agintzen, Ez da ari agintzen. Guk espero genuen bere kolpeari esker atzean mantenduko zuela Balerdi, eta agian, hemendik aurrera gerta daiteke. Baina orain artez. Egurreneko ormabikoa, Kanabal iritsi. Eta lantxarra jarri dizkio aurkariari, eta orain landak badu tartea, eta edarki eraman du. Ia 10 kuadrotik sartu behar izan du pilota frontizean jartzeko. Kanabal. Egiguren, atzera. Ezker gantxoa. Ondo defentsan, kantori usteak asko balio du. Kanabal, behartu nahi du Oiartzuko atzelaria, eta baita behartu ere, honek pilota gora bidali duelako. 16 eta 11. Horrengoan bai, horrengoan aldea da, askotan esaten dugu, bolada hori izaten da, 12, 13 hor, askotan hauzten dira partida, hautsi edo aldeak sortzen dira bintzat. Bai, altura honetan bostantun alden dizea. Bai, batipat, atzetik doazenek zerbait aldatu egin behar dutela. Zerbait pentsatu beharra daukate. Partidak bere inertzian jarraitzen badu, partidau gorri izango da, baina zerbait egin behar da. Ez da raza izaten. Zer egin jakitea ere, baina Egigurenek erantzun dio Kanabalen sakeari. Keinu Naparrak eta beste Naparrak eman dio kolpea pilotari. Huts. Ez ditu huts asko egin partidu honetan Balerdik, hortxe du aukera egintzeko. Berriz ere ondo eskatutakoa, zenbat balio duen. Ondo eskatzeak, zenbat balio duen. Hortik doa partida. Da ez galtzi, pelota erreza galdu izi. Bai. Peloti hona landa, bai, goiko txapara. Bai, agindu nahi du.
tentsio oso zari da, baina ez du lortzen agintzea, eta defentsa lanean, bakigu zer izaten den. Askotan, esker txarreko lana izaten da, defentsa lana. Zakia luze berriz ere, Kanabalek, barrura Ikerrek efektu handiarekin, eutxi nola edoala Kanabalek, eta berriz ere Balerdik denok entzuteko moduan eskatu dio pilota bere aurrelariari. Erki, pilotakada luzea, eutxi Landak, ondo. Ormabikoa, eraman Iker, bien artean jarri nahiko zuen pilota. Hortxe dauka ederra. Mandio Galanta, hori errebotetik apartetzen izango. Eguren. Atzera, Kanabalek. Horretan ari dira ondo. Kanabal eta Balerdi. Tanto hori eusten egin dezaletela aurkariek. Gainean da, Kanabal, barruan, Ikerrek eraman, Kanabalek bukatu. Behartu egin ditu aurkariak, batipat Egiguren, eta gero ederki bukatu. Oso ondo ametu, astantzi bengo, tantu Kanabal egin pelotan, berak guda moruen da, gurizitu moruen dominetu. Atzera jo, domineu, zabalera moztu, zulora moztu, danak itu ondo. Kanabalen aitak Balerdi izaten dio, arnaza lasai hartzeko. Askotan izaten da, ez du urruti hori eta azkar egiten dugun da, ez. Hemen, astiro, ibili beharra dago. Kanabal. Gainean, Ikerrek zabaldu. Erne, ibili da Egiguren. Landa. Honek baztertzera egingo du, baina hala ere, tartea izan du. Eta Balerdiren asko ari zai gustatzen, Bai. Pelota bi bakarrik galditut, Landa atzi neustotza. Bai, eta gero Landaren pilotaka da, biguinagoa da. Bote handiagoa egiten du, eta honek ematen dionean, frontizean, kuadro bat, metro bat beherago joko du, baina pilota gehiago egiten da. Gaur behintzat. Landa dabil peloti sartzen, buena egiten da, buena egiten junde ez da pelota egitaten. Gero Enrique, galdetu beharko genuke, baina pilotari gazte hauek asko jokatzen ari dira, hemen eta han, eta bestean, eta goian, eta behian, eta askotan gorputza ere ez da egoten eskuak batipat behar den egoeran. Ez da erraza izaten hori. Hori beholan da, pelota berape jakin bideu, jokatu bidea. Baina ez zaila den lagatzea, nork laga behar du hemengo aukera hau esate baterako, zaila da. Egiguren berriz ere hanketara pilota Kanabali. Egiguren, barruan efektu eta guzti Kanabalek eraman. Hor aurrera egiteko ere aproposa zuen. Ikerrek, ez du egin, gainean. Iritsiko da. Oso ondo, Balerdi, oso ondo. Ederki mugitu du pilota Iker Egigurenek, baina ara. Engainetuk dugu eta zabala dekadi bota dugu txapapera. Intentzio ona, buena izan balta txapa nien tanto zan bai, lehenengo buena inbier. Bai, gero gorputza ere zera, eusokan pixkat dezorekatuta bezala edo iruditu zait, eta horregatik bota duela. Eta orain, gorriek eskatutako atxeden aldia.
Eta 12 eta 19, eta bai, orain pilota aldatuko dute, hortan aritu dira bintzat Zaskitxora joan da, eta lehen aipatu dugun, Enrique, zerbait egin beharra daukate. Bai, zer jokua aldatu, beste... Beraien artean hitz egin, Nautzat klaru dauz egin bidaben, Eguruen pelotak itxi landai, jaberra sartzen da jogatzen. Landak espadau jogatzen, eguruen ezin jo jogatu. Da hor bilen artien ondo arreletan espadia, arrela huiten die, esan gurota pelota hon batzuk izten espotzaz landai, landak ez da huin. Bai, atxeden aldiak hortarako izaten dira. Gauza hitz egiteko, argitzeko eta... Bai, landak dominoko balau, eguruen bogote biliko lutzatik, da tanto gehiago ametuko lauka. Baina horren lau zen defensan sartu ezkerra ireta, horreta ez da partidik irabaztek. Kontra ez galtzen badu, bai. Baina, Kanabal eta batipat Balerdi ez daude gaur pilota galtzeko. Ez, horre pelotan itxea. Da horrek beti ikin da, pelota. Kanabalek Balerdiaz gitxi jogatu du, apeztegiaz, aldabeaz, da jogatzen da nien, pareja egun dixe beti. Irurita, aldabe, beti ditu Kanabalek atzelari honak, berape jokatuta. Ikerrek, luze, ederki. Efektu eta guzti, hor bida egin beharra dago. Eta Ikerrek badaki. Entrega diarra, euskero erreza da tanto itea. Hor dago, ba. Hor dago. Tanto zenbat nun erabakitzen da. Bigarren kuadroan edo 6an edo 7an. Zazpien, sarritzen. Sarritzen erabakitzen da 7an. Gero, erabakit, gero amaitu inbida, bai. Hori bai, baina erabaki... Erabaki aurreko pelota zuen. Kanabal. Pilota gora. Lekuta. Egurrera. Eta hauxe da, komentatu duguna. Bueno, 3 tantoko egiten badituzte beste pare bat eta 15era 16era hurbiltzen badira, agian oraindik atza da partidun sartu. Bai. Ez da, beste tanto bat egin gola atza partidun dauz, Horreki da, 10-12 bajunia egurenek eta landak eta beste ikunik dira. Da bainatza harrapetik ikosta. Bueno, baina, bizirik daude. Eta jarraitu nahi. Hemen final aurrekoa daude jokoan. Zakea luze, bazterretik bazterrera, eta begira. Huts. 15. Zakez, uste dut, hausi izan dela, bigarrena. 7 eta 6koa ere, zeinako berdinketa utzi duena ere, Egurenek lortu du Zakez. Eta beste aldetik, Kerrez banai, 14 eta 11koa lortu du Kanabalek Zakez, ez da beste Zakerik izan. 4 errezkan Urdin. Eta 5garrena nahi, errezkan. Ondo Balerdi. Efektu ondia emanez, Egiguren. Bolea, efektua berriz ere, landa. Erra pilotak da. Gurutzatuta, Balerdik eraman. Egigurenek sartzerik ez, landak atzera oso ondo. Badulekua Balerdik, baina ez asko, ederki eraman du. Mabikoan bere burua saldu du Egigurenek. Zagit hori nahi zuen edo... Kanpora. A ver. 17garrena, apur bat animetan dien. 16garrena, apur bat animetan dien. Bai. Hor daude, begira. Apur bat aldatu inbida, Bai, eta... Badakite, zer egin behar duten, arriskatu eta ondo orekatu bien indarrak eta partidua dago. Gauza badago garbi, Enrique. Etxita,
jai dagoela. Ba, itxite jai. Horrek ez du balio pilota. Gorrezek edun partidu egiten da, biz, Gorrezek ondo jokatzen da edun partidu egiten da. Bai. Horrek ez daka... Honek asko balio du. Alerdik eraman. Berea da aukera orain. Aukeria. Ez dago. Landak ederki jarri du pilota frontizean. Boz galditu zaio, Egigurenek aurrea joan eta egiteko. Atzera, Balerdik, eraman. Horreztu ez motu Egigurenek. Pera politia zuen ba. Armatu gari galdu. Galdu, azkenean. Gorputzera etorri zaio pilota eta galdu egin du. Hori bai, hori egokia zen atzelariari usteko. Aurrekoa izan da aukera hauxe, garbi-garbia izan duena Egigurenek, baina egia esan behar da, Balerdik ondo utzi diola Egigurenen pilotakadari. Hor izan du denbora aurrera Zotamano jotzeko ere, baina botera aritzen da gustora olakoetan Iker Egiguren. Eta 20 eta 16. Sakea. Oian Kanabalen esku. Sakea luze. Atera dituen iatenak bezala. Zerrantxoa kanpora. Izaten dira bagaraiak, Enrique, Bai. ez dena galdu behar. Nahi duzuna, egin dezakala aurkariak. Habilidaderik baldin badu. Eta hauxe zen, une horietako bat. Bai, hori buena izin baltzetantu darra. Bai, Batxapara, baina... baina mesazpi, aurkarientzat. Galdute gero pena. Bai. Lehen goitia intentete gero galdute gero pena. Holanda jokua. Arrizketan da denak. Amazazpi eta hogei. Egigurenen sakea luze, honek ere. Alerdik eskuinez. Alberdik gantxoa oso politia. Eraman, haze pilota eraman duen. Kanabalek, merito ikaragarria. Bai, edo Egigurenek justu den buena lehen, Bai. Oraino dolki egordainetan. Uts! Kanabale beño. Egiguren inguriaz. Denbora hartuko dute. Pelota bi. Denbora Erroza eskatuko dute. galdu. Eta batak edo besti galdu bideu. Bai, baina alde ikaragarriarekin ibili dira, 19 eta 11 izan dira. Eta orain, 18 eta 20. Eta orain, larritzeko motiboak badituzte bi pilotari hauek. Gainera etorri zaizkie aurkariek eta ez zuen ematen partida, ematen zuen partida bere indarrarekin bukatu bezala. Bai. Eta orain jarrera hau da, urdinek segi askar jokatu nahi dute eta segi buelta ematen partidari eta gorriek nahi dute lasaitu eta ea. Besti latzter esango zen minutu baztan urtetako, Hori deskantzaute pasaute gero, zinja. Bai, epaileak esan die. Esan ikun altza biken die, Bai. Bai, ez dira denak horrelakoak izaten, Batzuk ez entzuna eta egiten dute. Entzuna eta zertute, bai ez. Esatotzen nien, segidun altzetan die.
18 eta honek ere asko balio dua. Gainean, Egiguren, eskuinez, atzera. Balerdi. Ez du bederatzira joko, baina zazpira askotan bai, Gora, bai, jo orduko. Enti gure, baina... Nola, motz gelditu zaio, eta hala ere eman nahi izan dio, eta 19. Da, ematen nabil pelotia, Bai. Partidu nahi nabil gero, baina. Hor, erabat agindu nahi izan du, eta esker horma gaineko arrastotik gora joan zaio pilota. Beno, 19. Beti gora datozen agoin moral geza, da besti bilurre. Arrazakia. Eta ez da iritsiko, 20. Hauzake oso ona izan da. Bai. Ezkerretik ezkerra eta barrez oso ona. Hirugarrena sakez Iker Egiguren aurrelari azpeitiarrak, eta berriz ere denbora eskatu dute. Ez dakita oso teknika ona den, o taktika ona den. 17 deskantzutik gora, deskantzu gibino gehiago, eskatu batako da onio. Behin 17 tantu inezkero bikote batak, deskantzu gibino gehiago eskatu. Oin, bigarrena izango da, ez da itxerenaz. Kursaka apuntatu gitetu, handeko zestuen kolore bidekoz, urdinetak horreza. Agian ez die utzi esertzen, Bai, esartu zarren berbetan badut eskantzua apunto lehik. Bai, batzutan. Ez dugu esan gure jarri inala. Bai, ados nago. Baina ikusten ditu horlako trampatxoak, Eta pilota probatu, eta gero aldatu, eta pelota bera hartu, eta ura eran, eta... Segundo gutxi. Bueno, Ogeina. Ea ze ikusten dugun, azken tanto hauetan. Egiguren esakea lehen da bizi behintzat. Balak erantzun dio, ondo. Egiguren bazterraren bila, Balerdi. Arruan da. Landa. Kotakada luzea. Zortzitik Balerdik eraman. Gorputz tarima pilota jota. Eta orain egintzen. Oiartzuarra. Egiguren, keinu egin dio, hartzerik ez. Orain oso ondo. Oiko tantu, zerak landak onena? Bai, 3 pilotak segidan ederra jo ditu. Doine Zabalin bera garrapo du. Bai, edarkian zeman dio. Egiguren, barruan utzi du, Balerdi ernez egoen, pila asko ibiltzen da kantxan. Kanabal, ez du behartu. Egiguren. Arrez ere barrura. Batu gabe. Barruan. Pentsa dugu, Kanabale bera proba duela. Formabikoa. Hor biek eman diete aukariei. Eta azkenean Egigurenek aukera garbia. Atzera Balerdik eraman. Egiguren berriz ere. Barruan utzi. Eta horrez dauka kulparik Landak. Hor Landak ez du inungo kulparik. Bai, amorrua izango du Balerdik, hain zuzen ere, ez delako ailegatu. Baina nire ustean, behintzat, hor Landak ez du inungo... Tanto emon da, Bai, tanto eman dute, bai, hor, utzi du pilota. Ez da ikusten, bai, klaro. Da, zerak itxio gala du Egigurenek, Landa ganon biban, joteko, Egiguren planti inditxio alau, Landa behelekun da, peloti joteko. Bai. Hor, Landa ez da mugitu ere egin. Mugitu da, Balerdi bultza egin duelako. Begira, hemen ikusten dugun. Eskubira egin du bizkat. Bueno, baina baltzekien nondik etorriko zen aurkaria. Normala zan eskerreti zartzea. Bai, pauzu erdi bat egin du, bai. Ez naiz ni... Ni neutzuta ez da izan,
bueltan bateko ustaizu. Nire ustez ere ez. Intentzio hori behintzat etzen, hori garbi da. 21-20. Arrota honaik nahi. Egi gure nekatzera. Ea nork arriskatzen duen orain. Hauze tanto batzen amaituko da. Bueno, amaitu ero. Egi gure nekutzi lagunari. Kanabal. Ezkerrez hartu behar. Landa. Eutxiz. Eusko. Bueno, orain zazpitzen atzetik jozko eusti, normala, hortik soltau bizako ez da. Balerdi. Amandu. Orain kaltzeko beldurra galanta dago hemen. Normala den bezala. Oin jugadik barik galdu zeitera. Bai. Hola, ari dira. Kanabal intentzioa jarri duena baterik ez. Egi guren eskuinez ormabikoa. Kanabal zabaldu. Egi gurenetzat pilota garbia jarrita zegoelako. Landa. Erdira, baina atzera. Egi guren lagunari utzi. Gaizki junda Landa pelota da, Ja. Balerdi. Era bat agindu ezin. Iker. Hanketan jarri dio pilota Kanabali. Atzera. Oso ondo eskuinez. Azpeitiarra. Eta gora. Amaitu da 22 eta 20 haze partida ikusi dugun. Haze partida nahazia ikusi dugun. Gogoratu. 19 eta 11 aurretik izan dira Kanabal eta Balerdi. Eta azkenean 11 eta bateko partziala eginda. 11 eta bateko partziala eginda. Garaipena urdinentzat. Pilota joko hau bai berezia dela. Bai. Hau amaitu arte, ez dago inoke zepasako dan jakitu. Iker daukagu gurekin. Iker egi guren. Askotan entzuten dugu pilota kontuetan segi egin behar da pilota. Segi egin behar da atzetik joan arrezi. 19 eta 11 zinaten atzetik eta partidak itxurarik ez zuen. Ematen zuen hola joan gozela eta bokatu egin gozela. Baina segitu duzu eta begira, 22-20. Bai, egia da, hasi giran oso ondo hasi gara bilok, baina gero ertiko tramun igual pixken nekain geha, da hor hasi gara faiatzen, da behaiek aukera hori aprobetxain meretzian joteko, da hoxe, behaiek indeen bezala tanto hiera hori, pentsau zeba guk ez, da atzenin lanan ondorioz, irabazte lortu. Uste, egon dela hor momento bat, segurezki zuek 12. egin duzuenean edo, behaiek atxeden aldi bat hartu dute, eta hor, zuen artean berreketan jardun duzue, zerbait egin beharra dagoela, ezin dela utzi partiduari hola iez egiten. Ez, porque leheno esan duten bezala ez dizen tantuk behaiek indakuek, o behaiek merezitakuk, azkenin geure akatsak izen dira, eta esan deuna, akatso ez aiestu, da aldeun bezala irabazti nahi genuen, da hoxe, oso guztua. Gure planteamentua zen, Landak aginduko zuela, eta Ikerrek errematatu, baina egia zen, Balerdik partidu handia jokatu. Bai, egia da, Balerdi gaur da beti azken aldien oso ondo dabil, da asko eman dio gaur pelotiei, da ikusi zen, atzelaietan bai, unaxe da bai behak emate zionin, bat dominatzea pasatzela, orduan kontrako pelota hona zakenin, behia bukatzi zeben, da nire igual atzenengo tranun bizke kostain zait, tantu bukatzi eta orduan lan gorran ondorioz, jazio. Bai, eskerrik asko, zorionak eta okerrez banaiz, datorren osteunean ez, urrengoan izango zarete hemen final aurrekoetan, seguru aurkariak ez direla errazak izango. Ez, hemen txapelketa hontan dauden pelota idanak oso pareja gorra dira, así que bat beste tokau, igual oso partio nahi merko finalea aiago alizeteko. Zorionak eta zorionak eman azelariari ere. Bai, eskerrik asko.
Bueno, Enrique, aipatu du Iker Egigurenek ere, final aurrekoetan ez dela gauza errazik izango, pentsatuta dukazuen nola joango den txapelketa hemendik aurrera, ez da? Bai, ja semifinalak erabakite duz, honek jokatzen dabe Lizeaga azpirozen eurka, hilen emeretzizen. Da, hilen amabizen Riojanuek Fernández Lozak, Carregal, da Bernaola. Hilen amabizen. Beraz, datorren ostegunean, lauterdiko bi final hau. Datorren ostegunean, lauterdiko final erdibizek, da gero amabizen nesken semifinala, da mutilena, egiten. Da emeretzen igula, nesken semifinala eta mutilena. Da gero, 3 partiduen finalak, hilen 21an arratsaldeko lauruta. Bueno, ederki plan politia dauzkagu, pelotari politiak ikusten ari gara, emozioa izan dugu, eta nik uste, gaur, arratsalde politia izan dela. Bai, gaur lauterdi barruko entretenidu izan da, eta bihar Navarrasa emozionantie, bueltak ondie, lehenengo batzuk horretik bestetik, eta horrek emoten dugu, emozionu partidu, azken intantegu jundaitela. Berriz ere esango du pilota, joko berezia dela, berezia eta polita. Eskerrik asko, Enrique. Eskerrik asko zoi. Eta bueno, Enrique Agirre bitia bera jarri dizue zita, badakizu datorren ostegunean, bi final aurreko, eta gero beste bi jardunalditan, beste final aurrekoak. Zita jarrita dago, pilota zaleak zaretenok, ez duzue huts egingo. Eskerrik asko zuen arratagatik, arratsalde ona izan. Hori guzi gatu.